Arratsaldean ikusle zer modu zongi etorri, bertan berri albistegira gaur uztailak 5, asteazkena, asteragoa egunak utzizkigun albisteekin. Fiskalak 62 urte arteko espetxe zigorrak eskatu ditu Altsasuko gazteentzat. EH Bilduk eskatutako espetxe zigorrak gogor salatu ditu eta neurri gabea dela nabarmendu du. Iruñan atzera egin dute UPN-ek Ikurriña udaletxean ez jartzeko egindako eskaera. Espainiako gobernuaren enplegu ministerioak aleratutako datuen arabera, Nafarroan 825 pertsonak lortu dute lan postua. Hiru urte eta erdiko espetxe zigorra ezarri diote gizon bati, 2015ko irailean 20 urteko gazte bat autoarekin harrapatu eta lagundu gabe ihes egiteagatik. Iruñeko udaleko ordezkariek autokarabanen gunea bisitatu dute. Plaza txikietan elkartzearen aldeko apustua eginez Herri San Fermietako egitaraboa eta guneak aurkeztu dituzte. Iruñeko udaleko herritarrendako arreta zerbitzuan ordutegi aldaketa izanen da San Fermietan. Peñen federazioak jarrera matxisten aurkako mugimenduarekin bat egin du. Drogoak kontsumoari buruzko kanpaina egin dute zenbait udalek. Eguneko albistekin hasteko Auzitegi Nazionaletik albiste gogorra Altsasuko auzian fiskalak 62 urte arteko espetxe zigorrak eskatu ditu gazteentzat. Auzitegi Nazionaleko fiskaltzak 12 urte eta 6 hilabete eta 62 urte eta 6 hilabete urte arteko espetxe zigorrak eskatu ditu urriaren 15ean Altsasuko taberna batean bi guardia zibilekin eta haren bikotekidekin borroka izan zuten gazteentzat terrorismo delituak egotzita. Gainera 41.000 euroko kalte ordaina emateak galdegin du. Jose Perals fiskalak 4 delitu terrorista leporatu dizkie auzipetutako 7 eta delitu horietako bakoitzegatik 12 urte eta 6 hilabeteko kartzela zigorra eskatzen du, 50 urteeko espetxealdia beraz. Auzipetuak Oian Arnantz, Jokin Unamuno, Jon Anderko, Julen Goikoetxea, Adur Ramirez, Ara Atzurrizola, Iñaki Abad eta Ainara Urkijo dira horietako hiru, Oian, Adur eta Jokin preso daude azaroaz geroztik. Oian Arnantzi mehatxu terroristak egin izana ere egozten diote eta ondorioz 12 urte eta erdiko beste zigor bat eskatu du fiskalakarentzat. Orotara 62 urte eta 6 hilabeteko espetxealdia galdegin du. Ainara Urkijori berriz delitu bakarra egotzi diote mehatxu terroristak egitea eta ondorioz 12 urte eta 6 hilabeteko kartzela zigorra eskatu dute haren kontra. Fiskalak 18 eta 30 urte eta erdiko zigor alternatiboa proposatu ditu bere idatzian lehen biz ziko 7 auzipentuetzat, zehazki Oier Arnantzentzat 30 urteko espetxealdia galdegin du, desordena publiko terroristak 8 urte, autoritatearen kontrako atentatua egiteagatik 2 urte, 4 lesio delituengatik 8 urte eta mehatxu terroristengatik 12 urte eta 6 hilabete. Gainerako 6 auzipentuentzat 18 urte eta 6 hilabeteko kartzelaldia eskatu du alternatiba moduan. Horrez gain guztiei 20 urterako erabateko gaitasun gabetzea eta 5 urterako zaintzapeko askatasuna ezartze eskatu du. Fiskalak bere idatzian dio, Altsasuko gertakaria Guardia Zibilak eta Espainiako Polizia Euskal Herritik joateko alde hemendik kanpainaren baitak kokatzen dela eta kanpaina horren helburua Guardia Zibilarengan eta poliziengan beldurra eragitea eta gizartean haienganako ezin ikusia sorraraztea dela. Altsasuko gazten defentsak ez du jakinarazpenik jaso eta komunikabideen bidez izan du fiskaltzaren eskaeraren berri. Altsasuko gazteen senideak Europako Parlamentuan izan ziren pasa oden ostegunean, Bruselan hain zuzen ere, kasuaren xetasunen berri emateko eta herrialde ezberdinetako eurodiputatu eta taldeen babesa eskatzeko. Bisita horren ostean Altsasuko auzian proportzionaltasun, justizia eta ekitate printzipioak nagusitzea eskatu zuten 51 europarlamentarik adierazpen batean. Horrez gain, gertaera horiek terrorismo delitu gisa ez kalifikatzea aldarrikatu zuten. Eta honen arira EH Bildu gogor salatu ditu eskatutako espetxe zigorrak eta neurrigabea dela nabarmendu du.
EH Bilduk Altsasuko gazteen aurka eskatutako espetxe zigorrak gogor salatu ditu eta neurrigabea dela nabarmendu du. Ohar baten bidez ohartarazi du hau guztia muntai polizial, judizial eta mediatiko baten ondorio dela interes politiko jakin batzuei erantzuteko egin dena. Era berean, EH Bilduk normalizazioaren eta bizikidetzaren aldeko apustua berretsi du, baina horrelako auziak kontrako norantzkoan doazela ohartarazi du. EH Bilduk bere babesa eta elkartasuna helarazi die 8 auzipetuei eta espetxean dauden 3 gazteak berehala askatzeko eta mehatxu judizial hau amaitzea exigitu du. Eta Iruñan atzera egin dute UPNek Ikurriña udaletxean ez jartzeko egindako eskaera. Enrique Maia UPNek Iruñako udalean duen bozeramaileak esan du Ikurren legea bertan bera geratuta ere Ikurriña udaletxeko balkoian ipintzea ez dela legezkoa. San Ferminetan udaletxeko balkoian Ikurriña jartzeko UPNek egin duen eskaera eztabaidatzeko saioan egin ditu Maiak adierazpen horiek. Eskaera atzera bota du udaleko 4ko gobernu osatzen duten alderdiek eta UPNren eta PSNren babesa bakarrik izan du. Eskaera horretan Iruñeko, Nafarroako, Espainiako eta Europako banderak bakarrik jartzea eskatzen zuten, bai San Ferminetan bai urte osoan ere. Bozeramaile unionistak azpimarratu du, legea baliogabetuta ere, Nafarroak bere simboloak dituela eta Ikurriña ez dela Nafarroako bandera. Bestalde Aritz Romeo EH Bilduko zinegotziak azpimarratu du eztabaida antzua dela iruindarrei axola ez diena, naiz eta aitortu sentsibilitate guztiak egon beharko liratekeela ordezkatuta. Maite Esporrin sozialistak uste du legearen arabera jarri behar direla simboloak, ez unean uneko agintarien ideologia politikoaren arabera. Armando Cuenca Aranzadiko zinegotziak bestalde Ikurriña egun batez jartzea aitortza simbolikoa ere badela eta zentzuzkoa dela errespetatu behar den sentsibilitate bat dagoen enean. Hala ere zehaztu du proposamena baztertzaile izango balitz ez litzatekeela onargarria izango, baina kontua bat gehiago gehitzea dela. Eta langabezia datuak izpide ditugu gaurkoan Espainiako gobernuaren enplegu ministerioa kaleratutako datuen arabera Nafarroan 835 pertsonak lortu dute lanpostua. Espainiako gobernuaren enplegu ministerioak emandako datuen arabera, iazko ekainarekin alderatuta behera egindu langabeziak Nafarroan. 835 pertsonak lortu dute lanpostua eta aurreko hilabetearekin alderatuta 102,27 jaitsi da langabezia. Beraz, guztira, 35.918 langabe daude foru erkidegoan, iazko ekainan baino 3.720 gutxiago, hau da, 109,28 gutxiago. Kontu gehiago utzi dizkigu gaurko egunak, 3 urte eta erdiko espetxe zigorra ezarri diote gizonezko bati, 2015ko irailean, 20 urteko gazte bat autoarekin harrapatu eta lagundu gabe ihes egiteagatik. Iruñeko zigor arloko bi zenbakia duen epaitegiko buruak 3 urte eta erdiko espetxe zigorra ezarri dio gizonezko bati, 2015ko irailaren 27an 20 urteko gazte bat harrapatu eta ondoren lagundu gabe ihes egiteagatik gaztea aurrengo egunean hil zen eragindako lesioengatik. Epaiak dioenez akusatuak 2 urte eta erdiko kartzela zigorra jaso du zuhurtzia gabekeriaz egindako hilketagatik beste 3 urteko debeku autoa hartzeko eta beste urtebeteko kartzelaldia ez laguntzeko delituagatik. Ebazpen judiziala ez da irmoa, beraz errekutsua aurkeztu daiteke Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusian. Gainera akusatuak 115.000 euroko kalte ordaina eman beharko die biktimaren gurasoei, Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak jakinarazi duenez. Epaia aprobatutzat jo du 2015ko irailaren 27an goizeko 4etan akusatua bere autoan sartu zela bikotekidearekin batera zegoela. Ibilgailua lokalaren ondoan egon zen aparkatuta eta pabak ateak itxi zituenean, pertsona ugari zegoen errepidean ebazpenaren arabera akusatua klasona jo eta azeleratu zuen lekuan bere auto ukitzen ari ziren bi gazterik kentzea eskatzeko eta hala egin zuten gazteek. Orduan bat batean azeleratu zuen lekutik alde egiteko, ez zioan oso arin eta bidean pertsona asko bazegoen ere eskuinera biratu zuen errepidean sartzeko. Orduan akusatu ezen konturatu naiz eta 5 metrora egon bere aurrean gazte bat zegoela lagun batekin hizketan. Horrezkero gaztea harrapatu zuen
larri zaurituta. Epaiaren esanetan akusatuak naiz eta jakin bazekien pertsona bat harrapatu zuela, abiadura jaitsi zuen, baina ez zuen autoa gelditu. Ez zen jaitsi laguntzeko eta ez zituen larrialdi zerbitzuei jakinarazi egindagoatik kezkatu gabe ies eginda. Ondoren bere etxera joan eta han geratu zen udaltzengoak araio eta atxilotu zuten arte. Eta Iruñeko udaleko ordezkariek autokarabanendako gunea bisitatu dute. Honez gain, jakinarazi, udaleko bizikleta zerbitzua bertan bera gelditzen dela urrengo uztailaren 16 arte. Iruñeko udaletxeko ordezkariek autokarabanendako gunea bisitatu dute. Gaurtik aurrera egonen da erabilgarri eta guztira 33 ibilgailuentzako lekua izanen da. Honez gain, Iruñeko udalaren bizikleta zerbitzua bertan bera geratu da urtero bezala Sanferminetan zerbitzua gelditu egiten da. Uztailaren 16an jarriko da zerbitzua berriz ere martxan. Plaza txikietan elkartzaren aldeko apustua eginez herri Sanferminetako egitaraua eta guneak aurkeztu dituzte. Txeikouna txantroako senegaldarrak botako du adibidez, Txupinazo herrikoia. Egitaraua eta guneak aurkeztu dituzte herri Sanferminek, bai eta herri Txupinazoa nor botako duen ere. Txantroeatik kanporatu nahi duten Txeikounak piztuko du suziria uztailaren 6an bertan, eguerdiko biterdietan Errekoletak plazan. Kultura niztasun aldarrikatzea da Txupinazoaren xedea, niztasuna baita, gainerako balorekin batera herri Sanferminen lan hildotako bat. Masifikatutako Sanferminen aurrean eta kontsumismoari eta eraso matxistei aurre egin nahian, bestelako jai eredua aldarrikatu nahi dutela adierazi dute eskainetako prentxaurrekoan, Hurbila auzolanean eraikia eta herritarrak protagonista izango dituena. Horrez gainera bertako produktuekin hornitutako jantoki ekologikoa prestatu dute eta menuak, ogitartekoak, errazioak, pizzak eta 10etakoak emango dituzte. Egutegietan gorriz markatutako egun honetarako. Egun terdi gure hirikutuna jaiaren kapitala izateko berriz ere. Iruindarrontzat Sanferminak jai hutsak baino gehiago dira. Gure izaeraren eta izatearen parte ere badira 9 egun hauek. Egia da hala ere Sanferminak jai masifikatuak direla eta erasoetan kontsumismoan duela honek bere islarik okerrena. Honen aurrean, herri Sanferminak osatzen dugun eragileok beste jai eredu bat eraikitzari ekin diogu. Hurbila, auzolanean eraikia, herritarrak protagonista izango dituena, eta urte guztian zehar lantzen ditugun baloreak barnebilduko dituena. Feminismoa, ekologismoa, parte hartzea, aniztasuna, kultura, euskaltzaletasuna, antikapitalismoa, auzolana. Horregatik, aurten ere plaza txikietan elkartzearen aldeko apostua egiten dugu. Uste baitugu plaza txikiek balore hauek lantzeko eta herritarron arteko elkarlanerako espazioa proposak direla. Aurten Errekoletak eta Hau plazak kudeatuko ditugu eta auzolanean beharrezko azpiegitura muntatzen ari gara orain. Antolatu dugun egitarauan aldarrikatzen ditugun baloreak islatzea bilatu dugu eta hauek dira azpimarratu nahi ditugun ekintzak. Jai herrikoiei hasiera emango dion Txupinazo herrikoia. Uztailaren 6an eguerdiko ordu biterritan izango da Errekoletak plazan. Ekintza honen helburua egitarau herrikoiari hasiera emateaz gain, Iruñerriko aniztasun kulturala aldarrikatze izango da. Izan ere, aniztasuna gainerako balorekin batera herri Sanferminen lan ildoetako bat da eta gure helburuen artean dago plaza hauek Iruñerriko kultura ezberdinen arteko topalekoa izatea. Txupinazo honetan jatorrean hitzetako iruindarrek hartuko dute parte eta Txekuna txantrako gazteak botako du suziria. 2016ko ekainaren 9tik kanporatze agindu bat dauka Txekunak eta errekurritu ostean epailearen erabakiaren zein dago orain. Txantreak eta Iruñerria osoak behin baino gehiagotan argi utzi dugu, pasaden maiatzaren 7ko manifestazio jendetsuan egin genuen moduan, onartuko dugun erabaki bakarra Txekunak gure artean jarraitzea dela, eta ez dugula inposatu diguten eta injustua den atzerritar legea onartzen. Txupinazo honetan pertsona guztiek beraien jatorria inporta gabe, gure hiriaren eta jaien parte direla aldarrikatu nahi dugu. Honetaz gain, jantoki ekologiko bat egongo da Hau plazan, bertako produktuekin ekoitzitako eskaintzarekin. Egunero menuak eguerditan 18 €, bokatak, raziok eta pizzak, 6an egun osoan zehar eta 7tik aurrera gauetan. Eta 6, 7, 8 eta 9an 10etakoak. Aurtengo beste berrikuntza bat herri olimpiadak izango dira. Okoioko herrikadak. Mota askotako probez osatutako jokoak izango dira eta jendeak taldeka parte hartu ahalko du. Probak 8an, 10an, 11an eta 12an izango dira arratsaldez. Zezenketei alternatiba bat izatea nahi dugulako. 7an egingo dugun herri bazkarian gainera taldeen aurkezpena egingo dugu eta 14an kalderete lehiaketa baten ostean sari banaketa izango da. Mundu guztia gonbidatzen dugu guztionak diren plaza hauetan hurbildu eta jaietaz gozatzera.
Eta bukatzeko berrikuntza gisa aurten Okoyoko herrikadak izeneko herri olimpiadak aurkeztu dituzte. Ilaren 8an, 10ean, 11an eta 12an izanen dira arratsaldez, zezenketen alternatiba izateko helburua dutelako. 7ko herri bazkaren eginen dute taldeen aurkezpena eta 14an berriz saribanaketa. Eta San Ferminetan Iruñeko udaleko herritarrendako arreta zerbitzuan ordutegi aldaketa izanen da. Iruñako udalak giza baliabideetako zuzendaritzak emandako ebazpenaren bidez erabaki du udal bulegoak ixtea uztailaren 6tik 17ra. Tokiko administrazio honetan jaigunetzat jotzen dira uztailaren 6, 7, 10, 11, 12, 13 eta 14a, uztailaren 8, 9 eta 15 eta 16an udal aretoek ez dute irekiko egun horiek asteburu direlako urtengoan. Oro bat uztailaren 6tik 17ra udal erregistroak itxita egonen dira. Egoitza elektroniko aldiz erabilgarri izanen da. Herritarrendako arreta telefonoa erabili ahal izango da San Ferminetan, baina ordutegi murriztuan. Uztailaren 6tik 14ra biak barne arreta telefonikoa emanen da goizeko 9 terdietatik arratsaldeko ordu bata terdietara eta uztailaren 17tik irailaren 1 arte zerbitzuak udalko ordutegi izanen du astelenetik ostiralera 8tik 3etara. Peñen federazioak jarrera matxisten aurkako mugimenduarekin ere bat egin du. Iruñeko Peñen federazioak estereotipo matxisten aurkako mugimenduarekin bat egin du. Publikatu duen manifestuan adierazi duenez, San Ferminetan harreman desorekatuak eta arriskutsua sortzen dituzten rolak deusestatzen ditu federazioak. Peñen federazioak erantzunkizuna gizon guztiengan dagoela azpimarratu nahi du eta gizonei gizarte parekidea eta biolentziari gabekoa sortzeko bere biziko garrantzia dutela gogorarazi nahi izan die. Horrez gain, jarrerak aztertzeko konpromiso hartu dute, izan ere, argi utzina izan dutenez, keinu eta jarrera guztiek dute garrantzia. Aipatutako proposamena bideo batekin batera aurkeztu du Peñen federazioak eta San Ferminetarako abian jarritako mugimendua jaietarako ez ezik urte osorako baliagarria dela aipatu dute. Eta albisteekin bukatzeko eta festa giroan sartzen garen garai honetan droga kontsumoari buruzko kanpaina egin dute zenbait udalek. Droga kontsumoari buruzko kanpaina egin dute zenbait udalek, dena ez da txantxa izenburuarekin, droga kontsumitzea edo ez kontsumitzea aukeretako bidirela nabarmentzen dute aurkeztutako bideoan. Honatxe hemen droga kontsumoari buruzko kanpaina. Eguraldi beroa gaurkoan ere, goazen orain eguraldiaren iragarpena zein den ikustera. Gaurkoan uztailak 5, hodeiak nagusi orokorrean Nafarroa osoan. Zaparrada txiki ertainak izateko posibilitateak daude, bereziki egunaren bigarren partean, eta baliteke txingorra ere egitea, batez ere ekialdean. Ipar osagaiko haize aldakorra ibiliko da eta temperatura maksimoak asko jeitsiko dira. Iruñe aldean gaur zerua hodeitsua egongo da, tarteka eta ipar haize aldakorra ibiliko da, 34 eta 18 gradu arteko balioa utziz. Baztanen egun hodeitsua izango da eta arratsaldean euria egin dezake. Norabide aldakorreko ipar haizea ibiliko da eta 30 graduko maksimak eta 15 graduko minimak izango dira. Bihar Iruña aldean hodei gutxirekin hasiko da eguna, baina arratsaldean bero hodeiak garatzen joango dira zaparrada txiki eta trumoitsuak izateko posibilitateekin. Ego ekialdeko haizea ibiliko da, ipar mendebaldera aldatzen joango dena eta temperaturari dagokionez berdintsu mantenduko dira. Baztanen hodeiak ugarituz joango dira eguna aurrera joan ahala eta zaparrada txiki ertainak bota ditzakete. Ego ekialdeko haizea ahulbizia ibiliko da eta temperatura maksimoak gutxi jeitsiko dira. Uztailak 5 gaur asteazkena, goazen egunak utzizkeun albisteen errepasoa egitera.
Fiskalak 62 urte arteko espetxe zigorrak eskatu ditu Altsasuko gazteentzat. EH Bilduk eskatutako espetxe zigorrak gogor salatu ditu eta neugurri gabea dela nabarmendu du. Iruñan atzera egin dute UPN-ek Ikurriña udaletxean ez jartzeko egindako eskaera. Espainiako gobernuaren enplegu ministerioak kaleratutako datuen arabera, Nafarroan 825 pertsonak lortu dute lan postua. Hiru urte eta erdiko espetxe zigorra ezarri diote gizon bati, 2015ko irailean 20 urteko gazte bat autoarekin harrapatu eta lagundu gabe ihes egiteagatik. Iruñeko udaleko ordezkariek autokarabanen gunea bisitatu dute. Plaza txikietan elkartzearen aldeko apustua eginez Herri San Ferminetako egitaraua eta guneak aurkeztu dituzte. Iruñeko udaleko herritarrendako arreta zerbitzuan ordutegi aldaketa izanen da San Ferminetan. Peñen Federazioak jarrera matxisten aurkako mugimenduarekin bat egin du. Droga kontsumoari buruzko kanpaina egin dute zenbait udalek. Eta hau izan da dena, bertzerik ez, mi eskertzen arratagatik eta ongi pasa San Ferminak. Gu uztailaren 17an itzuliko gara, bertan berri albistegiekin. Eta jakin arazi edo gogorarazi, Xaloa Telebistak platoa O Plazan jarriko duela. Bertzerik ez, eskerrik asko, ongi pasa. Astindu eta edat. Orain ere laktu jogurta gaingabetua 100%. Gorritxon atxedenerako sistema oberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltxoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel, pista, squash, petaka eta pinpon. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatxu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasigazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren gainaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzen zuzenean, zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.